Bueno, ni Maialen Arano naiz, 2013 eta 17 bitartean erizaintza ikasi nuen hemen Donostin, eta gero espezializatu nintzen erizain obstetriko ginekologikoan edo emagintzan. Bueno, pixka bat beranduago ja esplikatuko dizuegu zertan datzan, bale? Bueno, yo soy Ainara, ¿vale? Soy enfermera y matrona. Me titulé, en este caso, diplomatura y no grado entre 2008 y 2011 y en 2017 empecé la residencia de matrona. Así que entre medias yo he estado trabajando unos 6 añitos de enfermera y ahora os explicamos un poquito en qué consiste todo. Bale, bueno, gure aurkezpena azkenian da, pixka bat desberdina, ez? Orain arte kontatu dutenan zentratzen da gehiago, arlo teknologikoan edo arlo zientifikoan, gurea da pixka bat, osasun aldetikan, bale? Kontatzeko pixka bat, imaginatzen dut, baten bat interesatua egongo dala osasunean edo, erizaintzako, karreran sartzeko. Orduan, erizaintza, badakizute, hautaproban bitartez sartu behar zate, jarri dizkizuegu hor pixka bat, korteko notak zeintzuk izango zian. Azkeneko urtetan, ikusi da osasunarekin relazionatutako, karreratako demanda asko handitu dela, eta pixkanaka, nota horiek bai handitu direla. Jakin, Deuston ere, orain dela gutxitikan ja erizaintzako gradua ere bai eskaintzen dutela, eta gero goi mailako ziklo batetikan ere sartu zaitezketela, azkenian osasunarekin relazionatutako, goi mailako ziklo dexente daude, eta gero, beti sartu zaitezketela, argi ez daukan pertsona batek, edo inkluso hasiera batean, sartzen ez dan, pertsona batek. Erizaintzako gradua, da 4 urteko formakuntza bat badakizute, eta separatzen da, 60ean, da, teorikoa eta 40ean praktikoa. Alde praktiko hau iruditzen zaitela nahiko importantea, badakit, unibertsitate batzuetan arlo praktiko hori hasten dala, karreran, pixka bat beranduago, igual azkeneko urtetan, baino, egia da hemengo Euskal Herriko Unibertsitateak eskaintzen duen gauza on bat iruditzen zait, eta nahi benetan ikasteko aukera ematen dizuna dela iruditzen zait, da, arlo praktikoa edo praktikak hasten diala ja lehen mailatikan. Pixkanaka joten zea, praktika horiek handitzen, baino lehenengo mailatikan ja ematen dizu aukera, ospitale batean egoteko, erizainaren benetako lana ikusteko, eta, hor ikasten duzu nere ustez, ez? Eta, behin karrera bukatzen duzunean bihurtzen zea erizain generalista, ez? Bueno, zer da erizaina izatea? Bueno, imaginatzen dut, gehiengoak imaginatzen dezutela erizain batean pentsatzen dezutenean, erizain bat osasun zentro bateko kontsulta batean, edo ospitaleko planta batean adibidez, baina erizaintzak badauzka hortaz aparte, irteera gehiago, ez? Adibidez, irakaskuntzan, erizainak egiten dutela lana, karreran klaseak ematen, goi mailako zikloetan klaseak ematen, gestioan, ez? Azkenean, erizainak badaude, zuzendaritza postuetan, lidergo postuetan, geroz eta gehiago, eta hortan ere, badau lan bastante, eta, ikerkuntzan. Azkenean, osasuna badago etengabeko aurrerapen batean, etengabeko ikerkuntza batean, eta, erizainak ere hor badauka lan importantea. Eta gero, alde asistentziala. Azkenean da hau, gehiengoak, ez, imaginatzen dezutena erizain batean pentsatzen dezutena, erizainak egin dezake lana, bai osasun zentro batean, ospitale batean, eskola batean dauzka, lan esparru pilo bat, oso zabala da, eta azkenean, denok dakizuena, ez? Egin dezake lana, pertsona helduekin, umeekin, kirofano batean, urgentzietako esparruan, etxeko hospitalizazioan, leku pilo batetan, ez? Eta hain zabala da azkenean, erizaintzak badauzkala ere bere espezializazioak. Seguru nago, denok ezagutzen dezutela MIR azterketa medikuntzan, erizaintzak dauka, bere azterketa dela EIR azterketa, bale? Eta azterketa honekin, nola erizainaren lana hain zabala dan eta, egin dezakezu lan leku askotan, egin dezakezuna da espezializazio bat lortu. Orduan, espezializazioa egiteko egiten da azterketa bat estatu osoan egiten dela, egun berdinean eta, leku diferentetan, da 4 ordu eta erdiko azterketa bat, eta, eskaintzen dira plaza batzuk estatu osoan. Azkeneko urtean adibidez, eskaini zian 2171 plaza, eta, eskaintzen dira espezializazio diferentetan. Daude 6 espezializazio gaur egun, igual etorkizun batean espezializazio gehiago hartzen dira, baina momentuz daude hauek diala erizain familiarra eta komunitarioa, emagina dala, gure espezializazioa, osasun mentala, pediatria, lan osasuna eta geriatria. Bueno, y ahora voy a hablar de nuestra especialidad, ¿vale? Nosotras somos matronas, la titulación de matrona, la especialidad de matrona, tiene una duración de 2 años, está compuesta por Práctica, totalmente, pero también tenemos una parte teórica. Nosotras íbamos a Bilbao, a la unidad docente, nos daban clases durante una semana al mes y luego pues tendríamos que hacer exámenes, presentar muchos trabajos y un trabajo de investigación. El trabajo de investigación tú decidías en qué consistía y si querías aplicarlo en el hospital, aplicarlo en atención primaria, simplemente hacer una revisión bibliográfica, pero al final de la titulación tienes que hacer la presentación delante de, bueno, un pequeño tribunal, ¿no? Vale. No sé si vosotras cuando pensáis en matronas, qué idea os viene a la cabeza, ¿no? Porque yo creo que la matrona es como la persona que acompaña a la mujer en el parto. Pero es que nosotras acompañamos a las mujeres en toda la vida sexual y reproductiva, desde que tenemos la primera menstruación hasta que se nos va y un poquito más allá, ¿vale? Entonces, no solo estamos en el paritorio, estamos en los centros de salud, estamos haciendo gestión, estamos haciendo investigación, estamos ayudando en las lactancias, impartimos talleres de educación afectivo-sexual, pues para fomentar un poquito la salud sexual entre los adolescentes. Atendemos al recién nacido los primeros 28 días de vida, así que un poquito de pediatría tenemos ahí de fondo también. Patología ginecológica, pues toda la que os podáis imaginar, no me viene la regla, me viene demasiado, ¿no? Me duele, tengo picor, todas esas cosas. Y por último, en el climaterio acompañamos a la mujer en la última etapa, que es una etapa, bueno, pues cañerita, y esto es todo lo que englobamos, ¿no? Y yo creo que cuando pensamos en el parto, además, tenemos una imagen súper negativa de las mujeres gritando, llorando, ¿no? Pues sí, el parto es salvaje, somos animales, que no se nos olvide, y en el parto nosotras sacamos nuestra parte más animal, ¿vale? Al final, bueno, a modo resumen, se apaga esa parte que nos hace humanos y nos diferencia del resto de los animales, está un poco en off y sale la parte más salvaje del ser humano. Entonces, nosotras seríamos, pues, la persona que veis atrás, que acompañamos a las mujeres en este proceso. Bueno, nosotras tenemos el stand ahí, lo que está aplicando, por ejemplo, es un rebozo. que ayuda, es una técnica sobre todo utilizada en Latinoamérica, pues para dar movimiento a la pelvis, para dar calor a la mujer, para relajar un poco el cuerpo e invitarle a que entre en este proceso tan animal, ¿no? Y nosotras en la siguiente imagen vais a ver que esto sería un poquito lo que hacemos también en el hospital. Al final estamos en casa, como os he dicho, estamos en los hospitales, estamos en los ambulatorios, en los centros de salud y nuestro proceso es acompañar. No hacemos otra cosa más que acompañar a las mujeres a que en el momento tan importante de sus vidas, ¿no?, pues se sientan protagonistas, que es lo que tienen que ser. Así que, bueno, no sé si alguna persona tiene alguna pregunta al respecto, pero bueno, tenemos el stand ahí y si queréis preguntar algo, pues bienvenidos. Eskerrik asko.